historia egin du etxarrengo atzelariak, Antxon Maiz, Julian Retegi eta Juan Martínez lerujoren parean jarri da Binakako txapelketan bosgarren txapela irabazita. Nik uste Zabaleta azkenek urtiotan onena bere izan du da. Baina Zabaletak bost aurrelari ezberdinekin balentria hori lortu duen bakarra da. Hala ere, apala da eta eskerrenekoa izan dituen bikotekideekin. Urte hauetan, bueno, tokatu izan zaidu da, ba, enpresan ba, aurrelari oso onak eukitzea. Asko lagundu didate txapelketa guztietan. Eta azkenean beraiei esker, ez? Atera ditugu txapela hauek. Hirujorekin jantzi zuen estreinako txapela 2013an, gerora Ezkurdia, Elezkano, Elordi eta igandean bosgarrena Peio Etxeberriarekin. Azkenean, bueno, txapela ja etxean ikustea, ja sinesten duzu, eta oso pozik azkeneko urtetan lortzen ari naizen emaitzekin. Aurtengo helburua hori zen, txapela hau lortzea, lortu dut eta oso pozik. Pozik lortutako emaitzekin eta aurrera begira borrokatzeko prest. Ikusiko dugu aber ze bikotearekin tokatzen den eta tokatzen denarekin aurrera eta aurten bezala borrokatzeko prest.